enrolla. Esto es perreo puro. Esto es perreo puro. Esto es perreo puro. Esto es perreo puro. Perreo puro. Esto es perreo puro. En la discoteca las manos pegaste el muro. Con calma. La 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 le bien duro. Pa' seguir bailando tuyo solo en lo oscuro. Ni nice. Superhéroe en sexy en A. Eta mutia horrela konkistatzen ditu. Egun on jokin. Kaixo. Ongilo egin duzu? Bai. Neskarekin zinen? Bai. Dola bi horru hemen gara superetriorekin. Bai, hemen gara bai. Nola da, nola da. Ikusiko zu elkarizketaren galdera guztiak hemen ipin izkizu. Torruan zaz, orain, talaizter, orain, espertu, erespertu pizka bat jokin. Nunda? Anda. Hali pasa, orain. Orain. Nunda, han? Bai. Superheteroia egunon, barkatu berantarentzat. Orduan, nire lehen galdera, zer gaitik Euskadi hautatu duzu? Ba, hemengo mutilak fresko-fresko txo daudelako. Eta orduan, beraiak denak probatu nahi ditut niretzat, bere ganatu niretzat. Beti daude bere nobiekin, eta oso azpertuta daude, oso azetatuta. Eta galaxia hau modernizatu egin behar da, eta fashionago bihurtu behar da. Nire superboterekin denak nire ganako ditut, eta ohera eramango ditut denak, den-denak. Ni naiz superheteroia, eta hauek dira nire botereak. Ai! Ai! Oh. Ai! Hauek dira nire botere magikoak. Zure ustez, hemen Euskadin bakea hola lortuko dugu? Bai, horrelako zeo zer izango litzateke amodioa egin eta guda gitziago galaxia honetan. Eta fashion behiurtu galaxia. Askotan esaten da Euskadin bakizu gutxi. Bakizu, ez? Bueno, nirekin mutilako zondo ibiltzen dira ohean, baina, klaro, dituzte nobia horrela azetatukak edo monjak, eta ba, nire ustez behar dutena da horrelako emakume bat. Ba, eta hori, eta nirekin superondo dena, nina gozo pozik, Eusko Label oso ona da mutila, nahi duenean. Haudera, zenbat denbora hemen zarela Euskadin? Ba, bi azte edo lan bakarri, eta jago naiz ja 60 mutilekin. Eta oso pozik nago, benetan, gehien guztien zaizkidana baserrikoak dira. Asko guztien zaizkit, benetan, oh, amarra baka zorrek pilo bat ipintzen didate. Eta nola hautatzen dituzu? Ba, ni ikusten ditut nire superboterekin, begiekin ikusten ditut, eta joaten naiz ara, egaz egiten eta orduan ja konkistatu egiten ditut. Ni naiz superheteroia! Kondoiak erabiltzen dituzu noski, ez da? Hombre, noski baietz, baina bueno, kondoi bereziak ekartzen ditut beste galazia batetik. Eta dituzte gauza fashion batzuk, ezin ditu dara kontatu, probatzen duzunean, jakingo duzu. Entzun, uste dut badituzula horako botere bereziak kontatu. Bueno, ba, nire ikusmena oso ona da, eta orduan montiak ikusten ditut utxunetik eta urrunetik, eta ja biluzik ikusten ditut bapatean, eta orduan dena ikusten die, dena. B, U, E, N, O, R, R, A. Buenorra. Zuzira, azken finean, gure salbatzailea. Hori da, nire zuen salbatzailea, eta bueno, momentu ez daukat kolazko, lista espera, baina bueno, egon gara ez hilabete bat, eta gero banoa beste galazi batera, eta han alienak nahi ditu konkistatu, inoiz ez nazegon alienigena batekaz, eta hori da nire futureko ikusmina. Eta zurekin harremanetan sartzeko, adibidez, nire kasuan, nola egiten aldut? Bazdakit, a ber? Bueno, hitz egingo dugu. Hemen daude telebistak eta hitz egingo dugu. Bueno. Eta
hauek dira nire Euskadiko ikerketariko berena nire bilegeak hauetzek dira. Ara enpresetatuko dizkizuet. Jose Luis, Jose Mari, venga, movidu, maitziak! Oh, amor mio! Kaixo! Ui, nire maitziak, ze ondo! Bueno, burk, ez dara alterarte, agur!